Egunon famili behiz ere hor gaituzue, azken aintzineko mauleko gutza. Han EHZ Festival txikiari hasiera eman diogu, egonaldi osoan prestatzen ibili garen festivalari. Txokoetan banatu eta jolasean ibili gara txoko desberdinetan. Irudiak. Lehenengoa, batzutena, behaien aktuazioa. Herri honetik du mila kolore, ehunka herrian bat oso ere, muga bat herrian sei uniforme normala ote. Errege bat ameka lehendakari, zenbat erakunde zenbat alderdi, da denak herriaren ordezkari bat aldazi legin. Hiru hizkuntza baita gehiago ere, aberaz gaitezen momentu gabe, Europako hizkuntzaren ari eman dezagun merezi duen lekua. Hila tresna eta mileriko, kanta bakoitzean oihu bat dago, bizitza borroka baterako, bizitza besta baterako. Bat egiten gaituena, ez da historia, proiektua da, herri hori zurea da ere. Sentitzen bazara horren parte, parte hartu parte izan, herri bat zuzenean, irriki kabirak ikantzita, herri bat zuzenean, borroka eta besta koropiloa, herri bat zuzenean, neurritasunean gehiagikerian. Hemen gaude, da poste naiz, da ziur zurea eta ere da zer ondo, zelan dihua, zure ufanda zuria. Laute jatu gainean, ikerria. Eta orain festivalean gira, ez dakiguia entzuten gaitu zuen, bada sobera jende, eta txandak hasi dira, Kontzertuak ere bai, Dantza. dantza, showak. eta orain gau osoa pasako dugu festivalean, Oihaletxetara joan aintzin lo egitera, akituak, baina kriston besta egin ondoren. Zer gertatzen da gaur Mauleko plazan? Gaur Mauleko plaza toperaino bete dugu. EHZ txipiarekin, begira! Zer
Oso ondo txiketekin! Ondo, iatzaldu ditut eta berriro. Bai, akitzen du, manojek. Bai, hainitz. Hainitz jende etorri da? Hainitz jende etorri da? Bai. Eta maite duzu musika taldea? Zer pentsatzen duzuen atxalde honetaz atxatzela? Superfecto. Hori da, jazta. Bai, duen ustez zer falta da gehiago hemen? Janari da. Hombre, janari ona. Janari ona, eta mos. Eta gustakoa duzue siberutz? Bai. Bai? Bai. Ongi atxeman duzu gure festibala? Ba, biziki ongi, nik ez dut dena ikusi, baina parte hartzea eta irekin izatik. Egun Antxomin, zer pentsatzen duzu festival honetaz? Biziki agiuntza gira hemen, Maureko plazan, eta plaza gaundirekin heldu gira, ikusten dira adinguzetako jendeak hemen dira, gazteak, zaharragoak, Euskal Herri osoko jendea bildu da, jende gutxi balima da ere, hemen gira denak, eta iniziatiba polita, eta bibazek. Mire esker, zertaz da zure japa, zertaz mintzatzen da ora? Gora Mauleko egonaldia! Gora!